Aupa kaixo, gu aurten Palestina etorri gean brigadista gea, atzo aieu ginen Tel Aviveko aeroportura eta polizian kontrolak pasau eta gero, Jerusalenea aieu ginen, eta nahi dugu azpimarrau geixen bat, aurtengo brigadia ezogarritzen dela bai, brigada feminista bezala, nahi deulako geixen bate bai, Palestinan dozen emakumean talde eta eragia desberdinekin batu eta benetan feminismoa zela lantzeuen ikusi. Bueno, ikuste zuen atzekaldean Jerusalem dakagu, eta hemen dara magun denboran ikusi izan deula nola erdibituta edo nola kontraste ezberdinak dauden hiri hontan. Ikustea nola judutarrek hartuta dakaten hiria, eta baita ere kontrol soziala sentitu ahal izan dugu. Txekuek adibidez publikoki hitz egiteko arazoak eta horrelako kontuk. Aipatzia baita, atzo FPLP-ko Kalida Jarrar diputatua atxilotua izan zala eta berekin batea orain arteko berrian arabera jakin izan dugu beste 10 ere atxilotuak daudela, beraz hemendik gure besarkadek beruen abiali nahi diegu, haiei ere. Bueno, eta hori da dana momentuz, hemendik aurrera saiatuko gara eragile ezberdinekin biltzen eta zuei berri emango dizuegu egiten dugunari buruz. Hori da dena eta hurrengora arte.